Kaixo neska mutilak, zuk zer esan nahia ematen diozu modari? Azken joera jarraitzea da, ala zure estiloa adierazteko aukera da? Ikus dezagun, moda norberaren nortasuna adierazteko aukera da. Baita inguratzen gaituen mundua ulertzeko aukera ere. Azken joerak jarraitzea ona da, baina gogoratu, zuk zure estilo propioa eta berezia daukazu. Nagusiki gaur egun bi tendentzia daude modan, fast fashion eta moda jasangarria. Ikus ditzagun bakoitzaren ezaugarriak. Fast fashion, arropa merke eta azkar produzitzen duen industria da. Hilabete gutxitan arropa berriak eta tendentzia berriak ateratzen dituzte. Fast fashionek ondorio kaltegarriak izan alditu, esaterako ingurugiroa kutsatu, edota langileen lan baldintzak aproposak ez izatea. Beste aldetik daukagu moda jasangarria. Arropa modu arduratsuago batean egiten du, eta gainera kalitatezkoa. Arropa gutxiago produzitzen du, baina modu jasangarriagoan eta kalitate handiagoarekin. Gainera ingurumenari ez dio hainbeste kalte egiten eta langileen lan baldintzak hobeak dira. Adibideak nahi dituzu? Entzun. Fast fashionen adibideak dira Shein edo Primark. Eta moda jasangarria dutenak dira Ecoalf eta Patagonia. Eta orain galdetzen dizut, zuk zer nahiago duzu? Fast fashion ala moda jasangarria. Eta gogoratu, moda ere izan daiteke bizimodu bat. Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Besarkada bat eta laster arte!